Kaixo denoi, kaixo eta ongi etorri beste egun batez, azokan gaur saioaren arratsaldeko programara, azokaren eguna, Durangoko azokaren 52. edizioa, bigarren egunera heldu da gaur, bigarren eguna eta ikasle eguna. Eta gauzak horrela, milaka eta milaka gaztetxo Euskal Herri osotik etorritako milaka eta milaka gaztetxok egin dute bat, hemen gaur Durangoko azokan. Guk beranduxeago erakutsiko dizkizuegu gaztetxoen artean galdezka ibilita jaso ditugunak, baina ezertan hasi aurretik, ahotseneara sortzaileen plazara egin behar dugu, izan ere, bertan laster berehala hasiko da ETS Entol Sarmiento taldearen kontzertua, eta talde horretako kidekin dago, Aitziber Aranburuzabala, nire lankidea. Aitziber, nola daude urduritasun kontuak? Alaxe daba etxomin segituan ja, agertokian izango dira, eta guatzeko partien gauz, ETS-ekin, Entol Sarmientoko Inigo Etxezarretarekin, hain zuzen ere abeslariarekin, urduri, bai, edo, Inigo? Pizkatxo bat bai. Bueno, tokatzen da, ez da? Bai. Ze, hau aurkeztuko daue, eta hain zuzen ere haue lan berezixa da, ez da disko soil bat, eta aurkezpena hortaz ezberdina izango da, ze daukatue, pentsatuta. Bai, azkenen hemen dokumentala eta zuzenekoa aurkezten ari gara, baina gaurko formato akustiko bat izango da, negu hontan ere akustikoekin egon gara, orduan uste dut lehenengo eguna gaur hemen aproposazala nolabait hori akustikotxo bat egiteko. Bai. Eta hain zuzen ere, orain arteko ibilbidea daukatuen nola betxemen labur bilduta, horko kantu batzuk aukeratu dozue, eta dokumental bat ere badago. Bai, hori da, zuzeneko DVD-a, zuzeneko diska eta dokumentala dago hemen. 12 urteko bizitzare kontatzen dugu dokumentalean, gure musikatik kanpoko nolabet gure bizitzak, eta nolabet musikaren ikuspegi orokor bat izatea. Ez bakarrik kanpoan erakusten duguna, baizik eta barnean ere dagoena. Eta gaur, bai, abesti berriak ere abesti pare bat berri daude hemen barruan, eta bat ametxetan izenekoa, orduan hori joko dugu, eta gero betiko beste 3 edo ere joko ditugu, bai. Baina gaur izango da akustiko bertzinuan, eta gero dokumentalaren zati bat ikusteko aukera? Bai, hori da, hasiko gara dokumentalaren teaser edo trailer txo batekin, eta gero bukatuko dugu bideokliparekin azkenen definitzen gaituen zatia da, ez? Dagoeneko ja, betetzen hasi da, hortaz eskerrik asko, sorterik onena, eta zeuek horra eta gau kanpora. Eskerrik asko zuei. Esan eta esan ari gara Durangoko azokak oraingo honetan 52. edizioa duela, eta azken 5 urtetan bertan bere postua jarri izan du urtero taupaka sortzaileen elkarteak aurten ere halaxe egin du, eta esan behar da 5. urteurren hau ospatzeko, gusta polita ekarri dutela 4 disko, eta 4 disko egiritaz gain, baita liburu bat ere. Eta tartean, diskorien artean dago Nizuritasuneri taldearen disko berriena ere. Honen guztiaren inguruan hitz egiteko, 2 gonbidatu ditut nirekin, batetik taupakako ordezkarietako bat, edo kideetako bat, Gorka Chamorro, eta bestetik Nizuritasuneri taldeko kideetako bat, Fani Benedito. Arratsaldeon, bioi ere. Arratsaldeon. Gorka, esan dugu, 5. urteurrena betetzen duzuela taupakakoek hemen, Durangoko azokan, eta 5. urteurrena ospatzeko edo aldarrikatzeko erabili duzuen leloak nahiko argi uzten du, ezta? Pixka bat zuen filosofia 5 urte kultura askea zabaltzen, nolabait esateko. Hori da, azkenean taupaka beti gonda lizentzia librekin lanean, kultura librearen alde, ez? Elkar konpartitzearen alde, ez? Musika konpartitzearen alde, kultura konpartitzearen alde, eta filosofia horretan jarraitzen dugu, ez? 5 urte hauetan egin dugun lan horrekin, gure lanak argitaratzen eta webgunean igotzen, jendeak deskargatzeko doan, eta gero, badauz bebai, Spotify, iTunes bezalako plataformetan, baina batez ere hori asmoa da gure sormen lanak zabaltzea ahalik eta gehien. Elkarte moduan, sortzaile elkarte moduan, nola zaudete antolatuta? Gu asanblada bat gara, gaude hor 3-4 pertsona talde motorea osatzen dugunak eta pixkat lanean gaudenak hor egunero, eta gero, pila bat sortzaile, bai musikariak, idazleak, ikusentzunezko jendea eta gero antzerki munduko jendea bai, ez? Eta horiek guztiok osatzen dugu, webgunean ikus dezakezuen taupaka elkartearen multxo hori, ez? Esparru ezberdinak hartzen dituzu beraz zeuek ekideen artean, ezta? Hori da, bere garaian guk Musikherria disketxetik etorritako jendea gara, ez egin zen Musikherria, sortu genuen taupaka, eta musikara mugatu beharrean erabaki genuen beste esparru batzuetara ere kultura libre hori eta
eta gauzak bestera batean egiteko helburu hori zabaldu genezakena. Bosgarren urte hurren hau ospatzeko bi ekimen berezi jarri dituzue martxan, batetik, atzo bertan, azoka martxan jarri zen egunean bertan, webgune berritua, aurkeztu zenuten edo jarri zenuten zeuek ere martxan, eta upaka.eus izenekoa. Eta bestetik, salmentak edo zuen postuan disko bat erosten duenak, nolabait opari bat ere izango du, ezta? Hori da, gure saltokira datorrena, bertan estanean, ointxe bertan isuritasun erikoak egoteaz aparte bertan hor diskoak sinatzen, hori, erosketa bakoitzagatik gure elkarteko sortzaileen, musika sortzaileen bilduma bat osatu dugu, gure lelo horrekin, ez? Eta gero bestalde batetik esan duzun moduan webgune berria aurkeztu dugu, eduki berriekin, egitura berri batekin, diseinu berri batekin, eta gero bai gailu ezberdinetarako egokitutako diseinu batekin. Esan dugu, aurten ere usta oparoa ekarri duzuela. 4 disko, liburu bat, eta diskoen artean, Fani, zuena. Eta zuneri eta nizuriren, ez, beti gaizki izan. Bai, nizuri eta zuneri. Hori da, zeuen diskoa. Maketaren ostal lehenengo diskoa, ezta? Duzu hau, Musikala Hil izenekoa. Hori da, bai. Nahiko izenburu argia jarri duzu baita, ezta, diskoari? Bai, pixka gure filosofia da, gure bizitzan musika ezinbestekoa da. Eta, izenburua horregatik izan zen batez ere. Eta bai, lehenengo diska, esan dezun bezala, 2014ean atean genuen maxi txiki bat, Japan Essence, eta baino aurten izan da gure lehenengo diska, eta lehenetatik espero dugu lehena asko etortzea. Hori da, ezta? Zerrendako lehenengo izatea, baina ez askora. Eta Fani, konta iguzu, 11 abesti uste dute daudela disko honetan, zer aurkituko du disko entzuten duenak? Pixka denetarik, ez? 11 abesti ditu, esan dezun bezala, eta pixka eta rap sutsua duen abestia daude, trap soinua ekartzen duten abestiak, gero beste batzu pixka lasaiagoak, pixka denetarik. Nik gomendatzen diot jendeari entzutea, interesgarria da, ez? Pixka diferentea edo... Ohituta ez gauden musika, ez da, nola bai. Fani, berehala jarraituko dugu zurekin hitz egiten, berehala jarraituko du zuen disko honetaz, Musikala Hil honetaz hitz egiten, baina oraintxe Aitziber Aranburuzabala lankidea Goazeneko protagonistetako batzuekin daukagu, eta haien hitzak jasoko ditugu. Bai, alaxe da, bai, hementxe hau sekulako hilera izan da, eta ia euren lana bukatu daue, hain zuzen ben hau, Goazen telesaileko 2 pertsonaiekin, Asier Oroaza Gazte ezagutzen dozue, Martin Zukaldaria zuzen ezagutzen dozue, Ramon Agirre da bera, ezerren aurretik ze moduz? Oso ondo pasa dugu, ezta? Oso ondo pasa dugu, herriz pasa zaigu. Zer rotuladore, gaztau dituzue? Batzuk, bai. Honek aguantatu du, bai, ona da, rotuladore. Quinta horrendi badaukati, bai. Sekulakoa da, Goazenek lortu dauen dauken harrera. Bai, argi dago, gustatzen zaiela, eta gu pozik gaude, eta... Zuk aurretik badakitzu, aurretik egon zinalako? Bai, espero gendun igualtxu izatea, baina aurten gehiago, hendik ere badirudik jarretzaile gehiago dazkagula, eta hori hendik goruntz ezagin noaino joan daiteke, baina goruntz geota jende gehiago ikusten du, eta gu pozik. Eta zuretako lehenengo aldia, hemen, Goazenen, zela doiezu? Bai, Goazenen lehenengo aldia netzat, eta hala ere esan ziaten, kontuz fenomeno fana oso fuertea da Goazenen, eta ez da inbesteako izango, ez da bakarrik hainbesterako da, baizik eta gehiago. Eramangarria da? Eramangarria, erabat, bai, azkenean kariñokin eta gustokin tratatzen zaituzte, así que... Eta politia da, ez da euskal produktu bat eta horren beste gazte ez da ikustea? Mira, aurpegi hauek ikustea besterik ez do, pozik, bira denak, ilusio aurpegi horiekin, hori ez dago ordaintzeik. Bukatu da gaurko zuen lana? Bai, bihar eta etzi beste Goazeneko beste aktore batzuk etorriko diala, sinatzera eta hori, eta bai, gaurkoz bukatu dugu. Listo. Eskerrik asko, ez dakit besteren bat jauzi behar dan. Ez dakit, norbait, zer nahi zuen, argazkiren bat, o... Begiratzearekin nahikoa daukatela diote. Ikusten duzuen moduan hemen, jente pila bat, Goazenekoak ikusi orduko, hortxe dauz, batzuk sinadura bai, beste batzuk begiratzearekin nahikoa daukatela diote.
Hortxe zalantza barik aurtengo azokako postu bisitatuenetako bat. Jarri dezagun guk, Fani Beneiterokin eta Gorka Chamorrorekin hizketan, Nizuritasuneri taldearen azken lanaz ari ginen, Fani, zuen azken lanaz, Musikalail izeneko horretaz, eta taldearen izenburutik bertatik, izenetik bertatik, nolabait ere badago horre sonoritate japoniar bat, baita diskoko abestien izenak irakurtzen hasita ere, ez dakit hori nahita bilatutako zerbaidan, zergatik Japoniako erreferentzia edo horiek? Ba, bueno, hasi ginean japanesen Maxi horrekin, esaten ziguten euskaraz rapa, zekatela txinatar, suena chino, como que no pega, no? Ba, guk horrekin, chino no, japonieraz, ez? Eta nun lan hori, eta diska honetan mantendugu ditugu hitz joko horiek, pixka portadan ikusi daiteke, japoniaren zea, baina gero ez dugu japonieraz hitz egiten, ez da hori, norbaitek gero barruan japonierazko letrak ez ditu aurkituko, ez da ulertuko ditu letrak aurkituko ditu. Euskeraz, agian etorkizunean japonieraz, baina ez dut uste egia esan. Esan dugu lehen, hau disko lehenengo, zerrendako lehenengo diskoa dela, igual, 10garrenean, akaso ja ordan animaltuko zarete. Agian abestiren bat edo. Eta Fani, ez dakit zer nolako erantzuna izan duen orain artean diskonek, zuzenekoetan hasi zareten aurkezten? Bai, egon geha aurkeztu genuen martxoan diska eta egia esan gustora jendeak, entzun duna eta ezagun dugun jendea, jende batei gustatzen zaio, beste batei ez, baina guk ezin geha kexeatu, pozik gaude diska honekin, eman ditugu, ez dakit zema, baina 10 kontzertu baino gehiago aurten, eta pixkanaka eta denborarekin material gehiago ateako dugu eta jungo geha ikusten, eta hobetzen. Urrengo kontzertua noiz, Fani? Momentuz ez dakago ezerrez. Gaude pixka toain urrengo lana prestatzen, eta lana bilatzen, ikasketekin, baina urrengo urterako edo hasiko geha pixka movida prestatzen. Zaleak adi egon daitezela, ez da? Bai. Oso, Fani, Gorka, bukatzeko esan dugu, disko hau dela, zuen aurtengo guztako aleetako bat, beste 3 disko eta liburu bat ere atera dituela, bekarri dituela behintzate Durangora taupakak. Labur bada ere, konta iguzu ze disko dira, ze talderenak, ze liburu? Bai, Nizuritasunaren diskoaz gain, Mr. Pongo bantzen lehenengo diskoa, hor pizkat funky, rock, ska nahazten dituztela, rapa bebai, gero HKB taldea hor roka trikiarekin nahazten, Gatom gaur egon dana hor hautsenean abesten, bere lehen diskoa ekarri du bai azokara, eta gero Euskaldun bat Ipar Korean liburua, Hermini Iza izenpean argitaratu dugun liburu bat da, eta da Ipar Korean egon den lehenengo euskal langilea kontratuarekin, beraiek esan da, egin duen bidai liburua, hango esperientzia kontatuz. Eta izenpearekin doa, ez izen batekin, berak sinatu zuelako ere, ezin zuela elkarrizketarekin egin bere bidaiaren inguruan, baina liburu atara du ez izen batekin, eta hortxe dago bere esperientzia. Bizipen horiek jakin gura dituenak hortxe dauka. Hori da. Esan degun, Artekale 43an zaudetela taupakakoek, eta zuen diskoa Fani eta beste guztek ere, antxe aurkituko dituztela interesa dutenek. Eskerrik asko bioi, eta zorionak, 5. urte horren honen gatik. Eskerrik asko. Eta guk orain ahotsenera egingo dugu, Sortzaileen plazara lehen egon gara, ETS Entol Sarmiento taldekoekin, kontzertu ematen ari dira bertan, entzun dezagun. Maite zaitut lastana. Hau akustiko bazen, baina... Venga, dale!
Vamos a acabar haciendo a la pared. A ver, hau akustiko bada. Bueno, hori, esan dakoa, abesti honekin ja lau abesti ziren, zure mundua abestia joko dugu, bukatzeko, eta bueno, gero bideoklipa ere proiektatuko dugu, esan dugun moduan, azkenan guretzat garrantzitsuna dena dokumentala da, eta pixkat laburpena, dokumentalaren laburpena, bueno, bideoklipa da. Ez dakit hemengo batzuk ikusi zareten bideoklipean, egon gara, atxatu eskoa, nor dago bideoklipean? Bueno, bai. Urtetxo bat egon gara grabatzen eta... Bona hori esan dakoa, zure mundua eta gero ja bideokliparekin bukatuko dugu. Eskerrik asko, hemen Bagabigako postuan egongo gara egunero, eta oraindik ez baldin badakazu, hori. Ametxetan, amesten jarraitu dezagun zuek eta guk. Eskerrik asko. Zure mundua jada bideratua, ta ideiak arrastaka. Hau da gure mundua nahi dutenen modura, ikuspegi lanbrotxua. Hau da zure mundua jada bideratua, da aldatzea biharko kontua. Otsakitzak eta kesak jendearen ahoetan, esan nahi gabeko ideiak bertan geratzen badira, ta borrokak balioak baztertuta biharko kontua. Beraz, zizure harima aizearen menpean. Bera! Ez pasa zure bizitza kontra esanetan. Ez utzi zure harima aizearen menpean. Ez pasa zure bizitza kontra esanetan. Hau da gure mundua nahi dutenen modura, inertziaren jokua. Hau da zure mundua jada bideratua, ta ideiak arrastaka. Hau da gure mundua nahi dutenen modura, ikuspegi lanbrotxua. Hau da zure mundua jada bideratua, ta aldatzea. Hau da gure mundua nahi dutenen modura, inertziaren jokua. Hau da zure mundua jada bideratua, ta ideiak arrastaka. Hau da gure mundua nahi dutenen modura, ikuspegi lanbrotxua. Hau da zure mundua jada bideratua, ta aldatzea biharko kontuek. Bueno, eskerrik asko Durango. Mila esker. Izugarrizko plazerra. Eskerrik asko zuek, agur!
Ikusi duzu, giro paregabea jarri du ETS taldeak, Entol Sarmiento taldeak ahotsenean. Gure ondorengo gonbidatua ikasketaz biologoa da, eta lanbidez irakaslea, baina baita idazle ere. Eta azokan, Durangoko aurtengo azokan, bere 5. liburua besapean duela, etorri da Baltzolako ipuinak izeneko liburua. Rafa Ugalde da bera, eta bera dut nirekin. Rafa, arratsaldeon, ongi etorri. Arratsaldeon. Bueno, Baltzolako ipuinak esan dugu, zure 5. liburu hau, eta kaso egongo da ikusleren bat, Baltzola bera non dagoen ez dakienik, eta hoxe argituaz azalduko hasiko dugu elkarrizketa. Non dago Baltzola? Nongo ipuinak batu dituzu? Bueno, Baltzolako kobasuloak diman dagoz, Bizkaiko oso inguru ezaguna da. Nik uste dut Bizkaitar gehienok ondo ezagutzen dugula inguru hori. Behar bada beste probintziaren bateko batzuek ez da ezagutuko, baina, nik aholkatuko neuzkie bueltatxu bat egitea handik eta inguru polite da pasio bat egiteko eta Baltzola eta Aslor ingurua ezagutzeko. Hori da, Baltzolako ipuinak liburuan aukera paregabe izango dugu baita ere, bertako historia eta ezagutzeko bertako kondairak nolabait baita, ezta? Zer batu nahi izan duzu orokorrean liburu honetan? Barkatu? Zer batu gura izan duzu orokorrean liburu honetan, edo zer da, zentzu dira ipuin hauek? Batu gure izan dut, alde batetik gure mitologiaren gaineko ezagutza eta gure sustraiena, ez? Ez dakit, sinesmen asko saldu dozku ez beste kaltura batzuetatik, eta azken baten guk gurea daukagu, ez? Eta gurea lurrari lotua dau, eta aspaldiko euskaldunok pentsatzen genduan, edo pentsatzen hemen, ama lurretik sortu ginduela, ez? Eta nik hori erakutsi gure izan dut. Alde batetik zein dan gure sorrera, oso lurrari lotua, eta gure mitologiaren berezitasun batzuk erakustea, ez? Gure jainko nagusia Andraskoa dela, hori importantea da, eta beste mitologia batzuetan ez bezala, gure mitologian harreman zuzena egoten da gizakion eta personaje mitologikoen artean. Beste batzuetan emoten dugu ez goietan bizi direla eta eure gure badabe bajatzen dira gugaz egotera. Baina gure mitologian lurrean bertan harreman zuzena egiten dugu. Bi atal moduan ditu liburuak, ez da ipuinak bi alorretan moduan banatu daitezke. Bai, lehenengo atalan sorrera da, prinsipioz dana sortu zen gure kobasuloetan, eta nik hori kokatu dut, Baltzolan, gure inguruko kobasuloa dalako, ez da? Eta, gure inguru hori, Anbototik, bitartean dago Urkiola edo Anboto, eta Gorbeiako superlegor kobasuloen artean, ez? Eta gure mitologian, Mari, Bizkaialdean ibilten zen, Anbototik Gorbei aldera, ez? Eta pasatzen zen, hortik, Aslor eta Baltzola gainetik, ez? Orden, sorrera hor kokatu dut, eta sorreran ipuin laburtzu batzuk dira, eta hor gure naturako izaki nagusiak edo sortu dira, ilargia, eguzkia eta bar. Eta bigarren zatian ja, Baltzolako seme-alaben sorrera dago, eta horren goraberak bizitzan sortzen jaki esan arazoeri eta bildurreri eta aurre egiteko. Abentura bat. Hori da, bertako kontatzen dituzunak ipuin hauek, pentsatzen dut entzundakoak izango dituzula, edo ipuin hauek entzundakoak izango dituzula, ipuin herrikoiak nolabait, edo zeuk asmatutakoak dira. Bizatze, irakurleak zer aurkituko du? Ez, gehien bat neuk asmatutakoa da, pertsonaiak, mitologikoak, betiko gure mitologiako pertsonaiak dira, baten bat, hangoa bertakoa, Sugoi, Baltzolako bertakoa da, baina historiak neuk asmatuak dire, horko kontuek eta neuk asmatuak dire. Hor irakurri dugu pixa bat errezeinetan eta bai egiten dela nolabait ere lan dokumental bat, zuk esan duzuna, pertsonaiak aurkeztuz eta hori guztia, baina xamurtasunez idatzita dagoela, poetikotasunez idatzita dagoela, horren bila joan zara? Edo berez, idazten jarri eta hola irtez. Ez naz horren bila joan, ez dakit behar da nire idazkeri esango da, baina neuri esan dozdie, poetikotasuna badauela idazteko moduan. Zuri, horre bila joan barri be, hola irten bazaizu, gaitzer di, ez da? Bai, hombre, egi esan, samurtasunez idatzi dut, hori bai, ez dakit, niri inguru hori oso samurra egiten jatalako, nik txikitatik ezagutzen dut, eta niretzat beti izan da inguru berezi, eta lur horregaz, ez dakit, lotura berezia daukat, bai.
Nori gomendatuko zenioke liburu hau? Askotan kondairak eta horrelakoak umeekin gaztetxoekin lotzen ditugu, baina ez du zertan horrela izan behar, ezta? Horretan erratute ibilinaz, nik idazten nuen bitartean pentsatzen nuen liburu oso egoki esala gazteantzako. Eta gero, editorek eta ni paino gehiago daki horretaz, eta esaten ez dela helduentzako liburu bat dela. Nik uste dut, adin batetik gora, 14, 15 urtetik gora, edo zeinentzako dela. Eta hor Dima ingurukoek eta irakurri dute? Barkatu? Dima ingurukoek eta irakurri dute? Ez dakit irakurri, askok liburu erosi bai, irakurri ez dakit. Nire aholkoa da, irakurtzea. Esan behar da, zuk idatzi duzula, baina ilustrazioak ere badaudela liburu honetan, eta ilustrazioak direla Ima Mendiolarenak, ez da? Bai, ilustrazio batzuk badekoz, eta niri egia esan, ez dira ilustrazio asko, baina dausenak niri guztu bainataz, oso berezia dire, eta, ilustratzaia zornotzarra, nire moduen, eta postena, Inma aspalditik ezagutzen dut, eta postuen nintzen, jakin nuen bera dela ilustratzaia. 5. emaitzarekin gustura? Bai, gustora. Gainera, hasieran enekien nondik hasi, pentsatu nuen, zeo zer ipuin batzuk edo idatzi behar nebazala balsolari buruz, enekien nondik hasi, eta, hasi nintzen zorreregaz, eta gero, halako baten, historia bat buratu jaton, eta harin doan da, nahiko errez atara da, gustora gelditu naz, bai. Esan daigun, liburu hau kalean dagoela honezkero, Ibai Zabal argitaletxerekin dagoela, eta Artekale kalean aurkituko dutela, ez da? Hemen azokan dabiltzarek. Bai, hola entzera. Rafa, eskerrik asko eurekin izateagatik, eta Baltzolako ipuin hauek eta Baltzola inguru horiek eurak Euskal Herri osoan ezagunak egiten diren. Eskerrik asko zueri. Eskerrik asko eta beste bat. Bai, agur. Esan ari gara benduaren 7 dela gaur, Durangoko azokaren 2. eguna eta ikasle eguna, eta horrek esan gura du, ikasle eta gaztetxoak haume eta gaztetxoak izan direla gaur protagonistak, hemen azokan gune gehienetan egon dire eurei eskainitako ekitaldiak, eta miren arregi gure lankide bilida mikrofono eskuetan duela, handik eta hemendik etorritako galdezka. 2. eguna da sormenaren lurralde honetan, Durangoko azokaren 52. edizio honetan, eta gaurkoa da ikasleen eguna, eurak dira protagonista eurendako prestatutako hainbat ekitaldi, tailer eta abar izango dira gaur, eta gu eurak bilatzen saiatuko gara, datozen minutuetan. Spoiler, lapurtutakoak ez dute sekula itzuliko, ondoriorik ez duela, jakin badakitelako. Spoiler, eszeptizismoa indartzen duen umorea, baino ez da onartuko, eta orduan bai irri egimeno. Iruñatik, Santreatik. Bueno, zer moduz da goiza, nun ibili zarete? Pues egon gara ginkana bat egiten institutorako, eta egon gara hori azokatik, eta baita eman dugu bueltatxo bat Durango alde zarretik. Aurkitu behar genituen liburu desberdinak, adibidez, nobedadeak eta hori, nobedadeak aurkitu, idazle desberdinen liburuak atera argazki baten, eta... Taldeka egin dugu lana, eta egon gara liburuak, gomendatu behar ditugun liburuak ikusten, eta diska berriak, eta hori bai, nobedadeak, eta hori. Ordan, zerbait fundamentozko egin duzu, hemen gaur goizian. Bai. Bokan gora eta bera ari garela ikasleen bila, eta ikasleak aurkitzen ditugu, beti beneskak, mutilak ez dakin sartu dian, Ez dakit, orain, jaten edo egongo dira. Bueno, zer moduz joan da goiza, ber? Ongi, ona 10etan iritsi gara, eta 10:30etan azoka ireki dute, eta hemendik bueltatxo bat ematen egon gara, eta gero Durangon egon gara. Ia, hemen barruan zer da ikusi duzuena, ber? Erosi ditugu zenbait liburu, ikasteko gero, euskaran. Euskarazko liburuak? Bai, ze behar dugu ebaluketa honetarako, eta hauek erosi dituzte zenbait diska. Diskoak zeintzuk esaterak? Bat eta esian. Hemen bertan barruan, zer da gehien gustatu zaizuena? Bertan famatuak daudela eta
ezagutze dituzu eta gainera zuri egiten, sinatzen dizkizute zuri erosten dituzun diskak edo liburuak edo dena delakoa. Zeinekin izan zarete? Berritxarrak, egon gara berritxarrak gehi, eta Entol Sarmientokoekin. Izarona. Eta, gustora? Bai. Berarekin jateko aukerarik ez duzu izan? Bai, eta honor. Bai, eta? Maja. Sinatuta eta guzti? Bai, bai. Bueno, ez dago gaizki. Lekitxotik. Gaietik. Eta, zela joan dago izan? Ondo? Eskolatik etorri gara, klase guztize, da buelta demotenan gara oso ondo. Zertara etorri zai? Propio zerbait erostera, norbait ikustera, firma bagasotzera? Bueno, gauza asko egin dugu, gure idei esan firma batzu lortu, eta lortu dugu, eta gero azoke ikusi. Zeintzunak lortu dituzue, a ber? Izaro Andres, adibidez, Entol Sarmientokoak, Eta zenbateko hilarak itxoin behar izan dituzue horretarako? Gitxi. Bai. Eskarren jozen? Bai, nekoarin, ez da egon jente askori pez. Bat eta zian. Eskipilo bat atera ditugu ETS-erekin, Gatiburekin, Sea Maiz ere bai, eta Esian, eta Esiarekin ere bai. Mugiko horretan argazkisea ondo atara da, ezta? Bai. Hori izan zeuen ilusioa, gaurko ilusioa? Bueno, Alesekin eta beste pertsona batzukin baita argazkiak ateratzea. Zeintzu zian beste horiek? Berritxarrak, Esian eta... Atara dozue? Bai. Zaki hau da azkena? Bideo baita. Eta hau da azkena, ja egin dozu egin beharrekoa beraz? Bai, orain buelta baten batera. Baina etxeko lanak egin da hor? Bai, hori bai. Zer moduz joan dago izan hemen, nungoa zarete zue? Iruñikoak. Eta lehenengo aldia hemen edo? Ez. Ordu beteko tailerrian, animaziozko tailer baten, zein da helburua? Helburua da umei animazioa hurbiltzea eta animazioen fundamentoak edo oinarriak azaltzea. Zaila da ordu bete batez norbait engantzatuta izatea, orduan hori ez dugu paperrak erabiliko ditugu argiak eta kamarak, ze baita dira gaur egungo kide batek eskuragarri dauzkan gauzak, orduan. Erraminta hauek erabiliz, hori animazioaren fundamentuak edo base hori... Hemen linterna bat atara dozue, zuk ere badozu beste bat, bai, zein da, ze teknika da hori? Pika-pika ditzen da teknika, japoniar izena da, dizdiratzu edo dirdir edo lako tradukzio bat daukat. Orduan, teknika datza kamera hainbat segundotan jarri argazki bat ateratzen eta argiarekin estelak marraztu airean. Orduan, estela hori geratzen da kameran fixatuta eta hainbat argazki bata bestearen atzean jarrita hori animazioa lortzen da. Animazioa beti ikusten dute telebistan, interneten, zineman, baina ez dira jarri bestaldean. Orduan gaur da aukera hori egiteko. Agitz rarua. Kostatu zaigu hasieran formak ikia taula, gero ongi, ez dakit. Emaitza ikusi duzue? Bai, eta animazioa bai notatzen da. Hori gelditu da? Bai. Teknika hori ezaguna zen duten aurretik? Inoiz ez nuen aditua teknika horreri buruz. Eta zer egin dezakezu hemendik aurrera horrekin, teknika horrekin? Du daiteke hori eskolan beste modu baten? Bai, interesgarria zaren zen eskolan lantzia hori, irakasli irran barko ager. Posait divertigarria, pasatu gaitzongi, saiatu gara alik tauekin egiten, ez da nahi genuen bezain ongi ateri, gaitzongi pasatugu. Inadi robadop style, inadi ragamuffin style, hey. If you wanna see me fine, pass me the weed and pass me the wine. If you wanna see me fine, pass me the weed and pass me the wine. Eta ekarri poema hori ekale ustu hauetara, raparen erritmoaz, punkaren amorruaz, edota rumbak ekartzen duen zuin gozuaz. Aztindu egizu esprai hori eta idatzi, haiku eder eta lergarria kantoietako hormetan.
Olatuen moduko lerro luzeak bankuko kristaletan, borobil itxurakoa langabezi bulegoko lehioetan, tren, metro edota bus horien gaineko iragazkietan, labankada, tiro zein muzuen antzerako poemak. eszenatokian, arte eszenikoen gunean, ikuskizun berezia izan dute gaurko honetan Oloke mundu onirikoa izeneko ikuskizuna. Txotxongi ikuskizun bada berau, baina hologramekin egindakoak hori bai. Eta hitzekin azaltza baino, begiekin ikuste izango da honena. Eszenatokira etorri gara, izan ere Oloke konpainiak mundu onirikoa izeneko ikuskizuna eskaini du bertan, eta hologramen bitartez sortutako txotxongiloen ikuskizuna uste dut dela. Jon, zeu kontatuko didazu, izan ere hementxen atzean etxola bat prest duzue, bertan eskaintzen duzuelako ikuskizuna, ez da? Bai, hola, bon dia, egunon. Bai, Oloke eszenatokian, erran dut, txotxongilo holografikoa dire, bai, eta teknologia kombinatzen duen ikuskizuna dugu, ametsen mundua izena duela. Kataluniatik datorren ideia bat da hau, Jon? Bai, munduan zehar, badire holako igual konpainia gehiago, baina behin zona honetan eta batez ere Europan, ez da, hauniz, eta da nobedade berri bat, egia erran. Ikuskizun laburrak eta pertsona gutxi sartzen direnak? Hori da, 15-16 pertsonentzat kapazidade du eta gero, bai, 15 minutuko luzapena du ere, bai. Zabalduko dugu ikusteko pixka bat nolakoa den barrutik? Guazen barrura, bai. Hortxen eserleku batzuk orduan, aurrean eszenatoki hori izango litzatekena, baina hori bai, ilunetan, txotxongilo horiek ondo ikus daitezen, ez da, Jon? Hori da, bai. Hola, sonidua eta potentzia honiz dauka, eta horregatik denaugi ikusteko eta sentitzeko ere, bai. Eta nolakoa da zeuen ikuskizuna, ze gai lantzen du, edo ze kontatzen duzue ikuskizunean? Bai, protagonista Jakan izena du, eta batez ere dago lotan, eta amesten duen gauz gehienak, erren nahi dugu egiten dituela, eta konturatu gabe, eta gero ernatzen denean, dena da, ez dakite, da soinu bat bezala, ametsetan dago, eta gero ernatzen denean, erren nahi du, dena posible dela. Halako mezu bat du. Begira, mezu positiboarekin orduan. Bai, beti. Eta ze harrera izan du, izan ere, 15 bat hilabete edo estreinatu zenuten ikuskizuna, ze ibilbide izan duzue eta zelako harrera izan du? Bueno, jendearen harrera izugarria da, gustokoa du, eta egon gara bitartean Katalunian batez ere bai, eta Portugalen ere bai, alo da lehenbiziko ezinko aldia etortzen garela Euskal Herrira, konten gaude, pozik, eta ez dakit Madridera ere bai, estatuan mailan. Esan duzu, lehenengo aldiz Euskal Herrira, ez dakite ilusio berezi bat baduzuen justu Durangoko azokako egunetan aurkeztuko duzuelako? Bai, naski baietz, bai, konten gaude bai. Sorterik onena, Jon. Mila esker. Benetan originala. Gaur gauean, 10:00 Plateruenan, kontzertua egongo da eta atzo bezala gaur ere Arrasateko talde bat igoko da agertoki gainera. Atzo gobernur izan zen eta gaur Arkada Soziala. Taldeak 20. urteurrena bete du, hori ospatzeko diskoa ere badu eskuartean eta okerrezpanago taldeko kidetako batekin, Odei Beitiarekin dago, Aitziber Aranburu Zabala, ez da, Aitziber? Alaxe da bai, hementxe gauz Plateruenan dagoenako soinu frogak egin dituzte, bukatu ez dakit egin dituzte, moztu egin dagoelako gurekin berroa egiteko, eta esan duzu moduan bai, Arkada Soziale taldeko abeslari xadan Odei Beitia dugu hemen gurekin. Urduri zamar dagoela esan doz? Bai, bastante urduri iaz, bastante egun berezia da guretako ez, 20 urte itxen gau, eta presentazioa abesti mordoa gainera eta urduri, hori momentuan urduri. Hauxe da. Hain zuzen be, azkenengo lana. Azkenengo umia moduetan. Hori, azkenengo gure 6. zedia, eta hori apurua berezia ez,
azkenean 20 urte ekartzen dauen ardura, bueno, abestitxak eta dana, apur bat, bastante lan kompleto usto dela, eta... Dana dela bai, musika bai, baina hemen idatzitxabe badau. Bai, ingau apur bat, 20 urteko historia ez, apur bat konta hor argazkisekin eta testu batzukin, eta jendia apur bat informetako ez, oindala 20 urte, jende askok ez guzkun jarraitzen, eta oina apur bat ikusteko zelan ibiltzen ginen. Dana dela, soinu frogatan ikusi dugunan arabera gaurko kontzertua somatzen dugu izen bidea dela belaunaldi ezberdinetako olako nasketa bat. Hori da, bai, gu bai azkeneko kontzertuetan notau gau ez, gazte mordo bat eta zela, eta bueno, azkenean hori jende berrixa eta gazte mordo bat. Gaur Durangon lehenengoa, ingo duzue, lehenengo kontzertua da, honekin? Gainera oin urten dauz edia eta lehenengo kontzertua, así que... Gero hemendik aurrera ze asmo, ero ja lotuta daukatzue, ero... Urreko urtera begira, kontzertu batzuk ingo gau aurkezteko, bueno, CD berritxa joteko azkenian, ez? Baina, bueno, ondiokan ez gauko kontzertu asko lotuta, baina bai. Pausuen, lehenengo gorkua. Amarter diretan. Poliki eta gaur lehenengo kontzertua. Eta pantailaren bestaldien dauzen galdetuko da behia, badauzen sarrerarik, badauz ondiok. Bai, nik uste egongo diela, bai, aurrez saldu die bastante sarrera, baina egongo die sarrerak. Gero badakite zuek be, hainbate banatuen dituzuela, orduen, bueno, leku ondione badau, esan moduan, lehenengo kontzertua izango da, ontxe bertan labatik atara berri da, mauka musika egintza estanian edokotzu eskuregarri, baina talde bat ezagutzeko modurik onena zuzeneko izaten da, soinu frogak nola baitxeko, bueno, erakusle izen leike, baina nola baitxe bakarrik, horregatik bukatu dizuela, zeuen berotze lan honek, sorterik onena eta gozatzera, ez da? Bai, hori da, disfrutau eta ondo pasetan gauen eta ana. Hala esan deia, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Esan dako gaur gauean, amarterdietan, plateruenan, Gobernorses Arkada Sozial taldea. Apurka-apurka ari da heltzen azokako gune gehienek ateak izteko ordua eta horrek esan gura du, guri agur esateko ere, heldu zaigula gaurko honetan gainera. Agur, egunak emandako guztia laburtzen duen, bideo batekin esango dizuegu. Eskerrik asko, beste behin, hor gurekin egotearren, azokatik pasatu ez bazarete gerturatu Durangora, eta esan bihar 11:00 azokan gaur saioaren edizio berri bat izango duzuela, Miren Arregi nire lankidearekin. Esan dakoa, eskerrik asko gurekin egotearren, bihar arte ondo izan. Lekunberri, Gilarraungoa. Unibadele loitzuneko etortzen dira. Zornotzatik. Lapurditik. Zumaiatik. Bilbotik gatoz. Zumaiatik. Hondarribitik. Zornotzatik gatoz. Gortziritik heldu gara.